Beñat. Orain bestea dato? Eta orain? Orain txoin. Nik ere nahi nun. Eta orain? Berea da hori. Estepa, a ver. Eta orain? Sorpresa txue. Ha! Gure dator Leire Ola Berria. Apa, Leire? Gabon. Gabon. Eta orain zer, Beñat? A ver, zer. Txirrindularitza hitz egin dugu, jolasean ere ibili gara. Sorpresatxo bat daukagu zuretzat. Asko maite zaituen norbaitekin egon gara. Eta ez naiz musikan izan. Nor izan daiteke? Jo, ez dakit pertsona asko aldi bizan, ez dakit. Bai. Atxonamunekin erlazio estua daukazu, gurasoekin ere, Omaira arreba ere baduzu, norekin izan ote naiz. Ez dakit, igual arreba kanpan dago eta gamuma bai izelik edeu. Pistatxo bat. Pista. Bai, erizain laguntzailea da bera, 52 urte. Ah, bueno, nire ama. Bai, itxasorekin izan geha. Eta zuri buruz gauza oso politiak kontatu dizkigu. Ikusi nahi? Bai, jode, ja, purret emozionen naz. Begira. Itxaso, gogoratzen duzu Beñat jaio zeneko eguna? Bai, gogoratzen az. Amaz, gaztetan ukin nuen, eta hain gazti izen da, zure barrut olako ume bat egitzea da posgarria. Nolakoa zan, Beñat txikitan? Oso formala. Bai. Jandalo txiki-txikita, formala. Eta gero, nahiko tranquila. Zintzuk ziren bere zaletasunak? Musiken nire aman barrizoan lagunetik jolastu, bizikleta gatz, errekara joan jolastu eta olako gauzak. Gogoratzen duzu bereziki, bere anekdotaren bat? Beragaz joan ginen erosten bizikleta bat, bai, 4 urtegaz. Tipiko BH lau errudearekin, eta dendara du ginenien, egon bat erabiltze egon zana. Eta barriz ez dugun erosi egin duen, aize, gogoratzen az, ondo. Txirrindularitzako zaletasuna, agian, Osabai honengatik datorkio? Bai, nik uste dut hortik hasi datzola bera zaletasuna, bera nahitik egazkoatezan jonen karrera guztiak ikusten, eta gero, azkenien, bera ben gatzatu izan apur bat. Munduan zehar ibili da, bizikleta gainean, alde batean eta bestean lehiatzen, jarraitu ahal izan diozue, gertutik. Bai, nik uste dut beti alizendu guztietan, joan gara la karrera guztietara ikusten. Joan gara, kampeonato gona Salzburgorea, Estuarrera eta bilgara. Horlan, gube guzutu mundu apurtzuek. Azken urteak ez dira errazak izan, Beñatentzat, nola eraman du familiak, nola eraman du zuek egoera hau. Bete zauz itxaraten engo dagoela, aurra legintzen da bilela, baina azken ikusten dozula ezin dagoela, da pena handi bat. Baina lorpen oso politak, lortu ditu. Bai. Eta asko gozatu duzit ere. Bai, nik uste dut giroko tapak eta holan, además, ni bakarrik egon ditzen etzien, eta telebista ikusten, txurritzen, behiran arrebagaz telefonotik berbeta, eta telebista, eta saratak eta oso ondo. Zeintzuk izan dira, bizitzan zehar eman izan dizkiozun aholku horiek? Ni beti dauneko, ez Juanarin eta ez jauzi. Lehenengo aholkua, ez Juanarin eta ez jauzi. Hola, da, bai. Ez da agian kirolik honena hori izateko ez da? Ez da, zer. Espainiako bueltako tapa baten, zelan pintxasoa, erdi jauzi den zanien, bai, txarto. Horre momentu diz, apitzu behe. Urtarrilean hartu zuen erretiroa, nola ikusten duzu Beñat orain? Ondo, oso ondo, tranquila, nik uste dut aia esan dago. Ezin gero, amaitu da, gontxe momentuen da, dizutete. Zeintzuk izan dira, pertsona garrantzitsua berarentzat? Benetan esan da, bera nahi eta ekite eta bera da mauma. Azkenin ni lanean egona zenez, pil bat ordu indotxu zebetin, eta musikako bai, musika nahi aita eta ma. Eta datzako diez, bigarren aita eta ma, eta oso pil bat urte pasetxu zebetin. Pertsona garrantzitsua. Bai, porque azkenin txirrindularitza zera, bera nahi gaiti. Eta mauma beti, monto txakolako jaten eta jabondo txolako. Azkenin eure bizia diez erantzako nik uste dut, pertsonari oso garrantzitsua. Urtra bat hartu behar dut. Ze ama batek ez du gezurrik esaten. Ez, egia esan ama beti dago hor eta berak esan den moduen aitit eta uma beso bereziak esan den niretzako, aitite bai, aspaldi joan zala, baina
Beraz, neurza ikusten joaten zen karrera guztitara, beti. Zapatu domeka, beti beragaz ibilnaz, eta muma betxan gatzen kandela ipinita eta beti errezatzen negatik. Bakoitzak bere sistema. Bai, hori da, azkena. Errezatzekoa nire ba naiz, bai. Eta kandela jarri eta... Bai. Vale. Ba, Virginia konforme olima da, Leirerenak ere listo gaur, ezta? Bai. Leiro la berria, bastimauta dago beti bezala. Eskerrik asko. Ondo segi.